Asparrenako inauteriak. Arabako Lautadako Asparrena udalerrian inauteri tradizional koloretsuak ospatzen dira. Asparrenako 3 herrisken artean antolatzen dituzte: Ilarduia, Egino eta Andoin. Ilarduian herri bazkari bat egin ondoren, lastozko gizona gurdi batean dutela kalejiran abiatzen dira Eginora, eta hortik Andoinera. Pertsonaia nagusia lastozko gizona da. Zaku oihalez egindako panpin erraldoi bada. Lastoz betetzen dute eta gizon itxura ematen diote. Honek urtean zehar gertatutako zoritxarreko gertaera guztiak irudikatzen ditu, eta horregatik amaieran epaitu eta erre egiten dute. Mozorrotutako guztiei oro har porrero deitzen zaie. Porreroen artean haue dira pertsonaia nagusienak. Porrero nagusiak kalejira gidatzen dute eta urtero bereziki bat izendatzen dute gidari nagusi bezala. Zamardunak lastozko gizona daraman gurdia eramaten laguntzen dute. Errautsariak pertza batean errautsa daramate eta jendeari botatzen diote, zikindu eta izutu nahian. Gizenak zaku oihalez egindako jantziekin barnetik lastoz beteta gizenduta daude. Ahal duten moduan jendearen atzetik korrika ibiltzen dira, abere puxika batekin jotzeko asmoz. Farfailak edo puntilak, haundi usteko pertsonaia finolariak ditugu hauek. Koloreak, kolore biziko jantziekin bidea alaitzen dute. Segizioan parte hartzen duten beste hainbat pertsonaia ere badira. Hartza eta otsoa, kinkila saltzailea, apaiza eta elizmutila, ezkongaiak, autoritateak, eta beste batzuk. Guztiak mozorrotuta eta gehienak aurpegia margoz, maskara batekin edo trapuren batekin estalita joaten dira. Nortasuna ezkutatu nahi izaten da. Karizumako baraualdiak dakarren garai ilunean sartu aurretik, jai zoro honetan askatasunez eta gehiegikeriz jokatzeko. Jatorrian, inauteriak neguari amaiera emateko eta udaberriari ongi etorria emateko jai paganoak dira, baina erlijioak aste santu aurreko garizuma garaiarekin batu izan ditu. Jaiari hasiera Ilarduian ematen zaio, pertsolariekin eta zenbait dantzekin. Pertsonaiak bai ara. Arkatatzaia eta hotz, bertan parranda. Egin horazuk esan baduzu, joan beharko gara. Giroa berotzen hasten da. Herrian erronda egiten da eta porreroak zenbait etxetatik pasatzen dira jan edanaren eskean. Bizilagunak pozik hartzen dituzte eta opariekin batera adar jotzeak ere egoten dira.
Ondoren, Eginora abiatzen da segizioa. 2 kilometroko bidean, musika eta dantza herrikoiak girotzen dute ibilbidea. Txistulari bandak, Asparrenako martxa, San Petrike, sorgindantza edota txulalai jotzen du. Porreroak zein bisitariak guztiak elkarrekin dantzan egin dezaten. Egin on, eskean erronda egin ondoren, txokolate beroa edaten da indarrak hartzeko. Lautadako haize hotzari aurre egiteko, primeran etortzen da. Dantza batzuren ondoren, Andoinerun zabiatzen da jaia. Herriko plazara iristerako gaua sartu da. Andoinen ere eske erronda egiten da. Eta ondoren, autoritateak urtean zehar izandako kalte eta zorigaitzak aipatzen ditu. Eta lastozko gizonari leporatzen zaizkio ezbeharrak. Bera denez guztiaren errudun, porreroek sutan erretzen dute. Su purifikatzaileak, espiritu txar guztiak erreko ditu. Eta udaberria garbi hasteko aukera emango du. Asparrenako herritarrek suaren inguruan dantza eginez agurtzen dituzte inauteriak. Datorren urtera arte.